Barakaldoko erakusta sokan vinilo eta pintura tailerra martxan jarri dute. Diseinu propio bat sortu eta ordenagailuari aplikatu teknika ezberdinen bidez. Informatikari arte eta irudimen kutsu bat emoteko aukera. Kotxeetan tuning modarekin ezagutzen dena, ordenagailuetara pasatzen da aurkezten dizuegun lantegi honetan. Beharrezkoak diren materialak denon eskura daude. Kuterra, papera, boligrafoa, hori bai, ezin dugu garrantzitsuena ahaztu, viniloa eta pintura. Lehenik eta behin gustoko dugun marrazkia aukeratu beharko dugu. Bideojokoen pertsonaiak eta logoak inspirazio moduan erabiltzen dira maiz. Pare bat ordu eta habilidade pixka bat nahiko izango dira ordenagailuaren kutxa dekoratzeko. Beraz, informatikak zabalik uzten ditu ateak margolari guztiei. Pintzelak alde batera utzi, espraiak hartu eta lanean has gaitezke.